Ordiziako udalak konpromezu irmoa du ingurumenaren zaintzarekin. Momentu honetan hondakinen prebentzio astea ospatzen ari da. Eta horren baitan proposatutako ekimena izan da. Saretxo metalikoak jartzea. Udalari esaten genuen burdinsareak barandan azpian jartzeko, zergatik ikusten dugu leku eusietan hondakin pila bat juten direla. Eta ikusi dugu jarrita daudela dagoeneko, eskerrak nahi dugu eman udalari indako lanagatik. 1100 metro baldin badaude baranda ipinita, garbi milaka hondakin ekiditu egingo dutela ebaira iristea. Horrez gain, azkeneko 3 asteetan gure ibaien garbiketa egiten ibili gara. Guztira 3800 kilo zabor jaso dira, eta horietatik gehien bat errefuxa eta plastikoa. Azken urteetako garbiketekin, Kantauri isurialdera 22 tona zabor gutxiago iristea lortu dugu. Eta hori da Ordizia 2030 ekintza planaren helburutako bat.